Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Ongi etorri Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan Ilargi Aristondo eta Matin Kazabon elkarrizketatuko ditugu. Matinek kontatuko digu errotazio bidezko soroen kudeaketa nola egiten duten, eta Ilargik bere tesiaren inguruko kontua kontatuko dizkigu. Goazen! Bueno, eta erran bezala, hemen Matinekin elkartu gara, hemen dugu Matin Kazabon. Egunon, zer moduz? Egunon, oso ongi. Ongi? Bai, zu? Bueno, ongi, hemen zuen larreetan gustora. Zuek hazienda badaukazu, ez da? Pixka bai. Pixka bat bai. Eta badaukazue, gestionatzeko edo modu berexia edo, ez? Bai, modu bat. Bai, eta nola egiten duzue? Egiten duguna da, normalean egiten dena inguru hautamentza izaten da, zukazen da bat terreno bat, bai. Terreno hortan soltatu, eta behaiek ibiltzean eduten bezala, alde hontatik jan, beste alde hortatik pixka jan. Eta ikusten genuna zen, pixkat horrek sortzen zuna zela, terrenuan emankortasuna galdu egiten zela, eta belar txarra deitzen jugunak eta jodenak atetzen nahi ziela. Eta kurso batzu eta jongunean hemen donezte den antolatu zirenak. Eta ikusi genuen, bazedola beste modu batzure bai, terreno lur puska bat gestionatzeko. Eta hortan hasi ginen. Eta orduan, ze izan zen pixkaten genuna, soro handi bat genuen hektarea batekoa, eta gutugu bi behi. Orduan, lehen esan duten bezala, utzi berrin bi behi nahi zuten bezala jaten, pixkat razionatu. Eta orduan, soro hau dena, ingenun 8 puskatan, baina 8 puskaiak izan daitezke 16 edo berden belarran arabera, muitzen dugu puskak. Eta behiak egiten dutena da, puska bat jan, eta gero beste batea pasa. Eta hor helburua da pixkat, ez egotia denbo gehiegi behiak puska egualian. Azkenean puska hori ongi jateko, aprobetxatzeko, eta baitare geho deskansatzeko denboa usteko. Eta orduan, nola kalkulatzen duzue, janari gabe gelditzen direnak pasatzen duzue, edo gertatu baino lehen? Gertatu baino lehen, berez esaten da, bentsat, 3 egun bino gehiago leku igualian ez dela komeni egotia. Bai, kompaktazio bat lurra asko zanpatzen dutelako, eta orduan ateatzen dilako gu nahi egugun beste belar batzuk. Eta baita ere, jaten duten belar horrek, normalki 3. egunean iten dutelako rebrotia, eta txarrena izango litzake belar horrentzat rebroteo jatia. Eta azkenean jaten duten enean, sustraietako behaien indarroi galtzen dihoa, eta orduan behaiek gehien gustatzen zaioten janari edo belarroi galtzen juten da. Eta bestiak gutxienak jaten txustenak indartzen. Orduan 3 egun bino gehiago puska bakoitzean ez dut eukitzen. Berez, hobeto izango litzake egun batian, baina lan gehiago izango litzake, eta orduan... Egunero aldatzea ez... Lana berez ez da, berez nik egiten dutena hemen, justo, rekorrido txiki bat dezela dakate, behaien txabola hor goian, itzaletan eoteko, negua, udaran itzaletan eoteko, eta negua eurila, elurra, oizia, odena delako ontzat. Eta orduan, urare bedakate beste punto batian, eta zirkuitua gutxo gara bera da, hangoitik handakate txabola, geura dakate harago, eta hemen daude pasilluak inak, soro puskak bezala izango diakenak, eta sarrera dituzte handik. Orduan nik egunero erekitzen jote tate bat, eta behaiek bakarri posible dute jun, behaien puska horta. Baina ura eta txabola beti eskura? Hoi da, bidian parte dira. Orduan beste guztiak itxila txuzte, eta nik erabakitzut 3 egun nime, erabakiz zirkuitu baten parte da, orduan horra tokatzen zaiote urrengoa. Ez dela ez dara moduik hobena, ze azkenin hemen oantxe bertan bi gutxi dakagun terreno kantidadako, orduan
belarra gehiagia handitzen da gure kasuan, eta ez da, nola esango nuke, ez da aprobetxamendu optimua, baina, bueno, behintzat lurrantzak kaltegarria ez da, eta sorua behintzat kalitatea eta hobetzen dugu. Eta saiatzen zarete, albaldin baduzue 3 egun baino gutxiagotan lurrez aldatzen? Ez, nire buruan sartua akat, 3 egun. Jantolakuntza egina duzu, ez? Bai, 3 egun, bai. 3 egun azkar bazten dira. Bai. Eta orduan, erran duzu, lurrarentzat onuragarria dela errotazio mota hau, ez? Bai, bueno, gu nahi dugun lur mota horrentza bentsat, bai. Osea, gu bilatzen duguna, edo guk edo behiak bilatzen dutena belar mota bat. Orduan, belar mota horrentzat, bai, onuragarria da ez etengabe rebrotia jaten eutia. Eta, bai, aldi berean nahiza beste belar, lapaitza edo, sustraia handia justenak eta pioneruak edo esaten zaien horiek, atetzen dienak lur konpaktatutan eta normal. Gehiegi, hazienda denbo gehiegi ontako leku hortan atetzen dienak, horiek egitatzea. Piskat horregatik hasi ginen, guk ikusi genuen etorri ginean, sorua bat zitula dola, hazienda gutxi biltzen zela puska hundi egilean, eta horrentzu den parte batzuk, hazienda etzena ibili deiten, eta orduan horra izen ja ekosistema bere bidea egiten, eta orduan iratzia, eta beste belar zakarrago batzuk atetzen, eta beste batzutan, baina etzen atetzen ez da belarra, beti hortzu delako. Eta pixka horrekatzia izan da helburua. Eta orduan inguruei ere eragiten dio lako... Bai, azkenean, bueno... Garbitzeko edo... Bai, gu garbila deitzen jogun hori bilatzeko, bai. Saber, inguruak inesketu datut, hau baso bat izango balitz inguruan zara igual hobiata dena. Ez da, ekosistema aberatxena soro bat. Azkenean dakazu, belar mota bat edo gutxi, batzuk daude, baina oso mota igualeko belarrak, eta orduan behiantzat oso ongi, baina nizerrakit azeri bat entzatez. Ja, hori bai. Eta gero, urte osoan zehar mantentzen duzue errotazioa, edo horrei belarra ateratzen dela bai, baino... Hori da, nik berez helburuare hori zen, pixkat, nola esan, kanpoan egoteko temporadei luzatzia, guk ez genuna nahi zen, kanpotik belarra erosten ibiltzia. Beste aukera izango zen belarrak itia, baina hortako ere ez dakago makinariekan, ez dugu nahi sartu hor, manizerrakit, traktoria, segadora edo mozteko beste infrastruktura berko litzake. Eta orduan gelditzen dena, neguan ez da belarrik atetzen, oso gutxi atetzen da, orduan hoi temporade pixkat luzatzia, ere bai bilatzen genuen, eta orduan kanpotik belar gutxi erostia. Orduan 3 hilabete egoten dira txabola eta txabola inguruko zegatian, terreno batian geldik. Orduan neguan bai kanpotik hartu behar duzue beraien bazka, ez? Kanpotik erritik, baina kanpotik, sorotik. Bai. Sorotik kanpo. Soro hontatik kanpo, bai da. Baina, erritik hartzen duzuela, erran duzu, orduan, auzolan gisako bat edo, ez? Bai, hoi da. Behari, nik ustele laguntzen jogula, belarrezea igual sogarnak deno erosten, o dena delakoa. Eta herrikoek ere errotazioa egiten dute, edo hau zuek egiten duzuen zerbait da? Hola, justo terreno puska txiki bat hartu eta behi gutxi batzukin horietiak nik usteago bakarrik, baina bestela rotazioana justo ez, baina puskaka jate hori bai, zekit ikusten batzu paisaje haure ez da, nola esan, kriston paisaje zabal bat, eta hor de behiak edo dena delako hazienda nahi duten egiten. Baizik eta ja puskaka egina, orduan zentzu batean puskaka jaten da, gero puska bakoitzean zenba den boten diren eta bidena, ez dakit. Bakoitzak nahi edo alduena, ez? Mino generalin esango nuke baietzen, pixkat base hori badola, puskaka jate hori bado, gero igual ez da hartzen hain kontuan, zenba denbo edon, eta igual pixkat denbo gehiagi egiten dira, o dena delakoa. Baina, iten da, printzipioak hori egia, ezkenin. Eta noiztik egiten duzue? Guen dela 2 urte, uste dut, hasi ginen lanekin, gutxi, eta guen dikan, ikusten nahi da, soruan bilakaera. Eta 2 urte hauetan zerbaiteren abaritu duzue, edo goizegi? Zango baietz, bine ez dakit, guen dikan goizegi, ikusteko zerbait ikusten du, lapaitza ikusi du bastante jundela. Bai. Ezkerin ez da hainbeste zanpatzen lurroi, ez da kaka gehiagire ez dut diren toki gualdian, eta lapaitza ere gustatzen zaio, ez? Terreno konpaktatu bat, deskompaktatzeko, dakan sustrai gigantesko horrekin, eta nitrogeno edo kaka, gustatzen zaio. Eta gero, nolatan bururatu zitzaizuen honekin hastea? Pixka zian esan dizutena, erosi genunean terreno puska, ikusten genuen, bi behi horla soltatu behien gizan eta beste gabe guztia, etzela,
bueno, zorua etzela oso ongi aprobetxatzen, berez ongi ongo zen, etzela zoruan aprobetxamendua etzela gokiena, eta batez belartxar pila, dentziela klase guztitako, batzuk gutxi gioteagatik, bestiak gehiegi, eta pixka desfasatu zen. Eta gero ordu izan dizuten dezela, Donezte benatea zen kurso bat, hazienda nola manejatu, eta holako gauzen inguruan, eta hortik hartu genuen idea. Eta hazienda beti da nik izan duzue, edo... Nik etxean, gurasuk eta esne behiak guzi justen, eta beti, utzi zuten, baina beti inguruan. Orduan nola baitere haziendakin ja txikitatik ohitua zinen. Bai, gustatzen zait. Desberdin, seguraski ez, etxeko esne behiak eta ez? Bai, ez berdin. Bueno, haizu, mila esker, zuen soroan hartzeagatik, eta hurrengoan etortzen garenean badauden desberdintasuna kontatzeko. Mila esker. Ez horretik. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta beltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Arizkungo ordoki poligonoan Baztandarra kooperatiba, gasolindegi zerbitzua A eta B gasoila. Nekazal produktuak erosteko denda. Burdindegia lanerako arropa zein oinetakoak. Erramientak, konserbak, ardoa, gasna. Animaliendako botikak. Baztandarra kooperatiba zure zerbitzura. Bueno, eta lehen aipatu dugun bezala, ilargirekin gaude, ilargi Aristondo dugu hemen, gurekin. Egunon, zer moduz? Ongi. Ongi? Bai. Bueno, zurekin elkartu gara, zure tesiaren inguruan solasteko konta iguzu, zeren ingurukoa da zure tesia? Bale, nire tesia da Euskal Pirinioan dago kokatua, pixkatu lertuta Pirinioare bai aurre Pirinio inguru guzti hortan, eta sua eta humanoen arteko harreman aztertzen dut gaur egun kokatua bereziki, 19. mendetik pixka bat, baina gehien interesatzen zaitena da gaur egun zeiden gertatzen lurralde guzti, lurralde honetan sua eta humanoen arte. 19. mendetik nolabaiteko bilakaera bat egon dela, ez? Eta horren aztertzen nahi zara? Bai. Humanoek suarekin uki dugun harremana historikoa da, betidanik elkar gurutzatuta koevoluzionatu dugu. Baina egia da, 19. mendetik idea liberalen gaientzetik honea aldaketa asko ondiala sutea neurtzen eta suaren kontzepzio guzti horren inguruan. Eta pixka bat guzti horrek zer eragin eduki duen gaur egun arte eta nola mantentzen den oraindik harreman hori, eta zeintzu dira harreman estu eta tensionatu horren atzean dauden baina bardura guztiak. Eta orduan gaur egungo harreman hori nolakoa da? Edo zera ari zara ikusten? Oso konplexua da, tokitik tokira asko aldatzen da. Euskal Pirinoa zerbait zabala da, anitza da eta ikuskera bea aldatzen da administrazioen baitan. Nahiz eta landa eremuari oso lotua dagoen sua, erreketak eta praktika tradizional guzti hauek. Orduan badaude tensio asko ikuskeren artekoak, administrazioen artekoak, laborarien eta administrazioen artean, eta igual ikuspegi, hiriko ikuspegi edo ideia horiek eta landa eremukoen artean bai badaude tensioak. Orduan tensioan hitzeko gai bada. Sua bizirik dago tensio horietan, ez? Oso bizirik. Eta administrazioak horren bertzeko desberdintasuna dute toki batetik bertzera, naiz eta nolabait arteko hurbilean egon?
Ba, legedia oso antzekoa da, bai, iparraldean, bai, Gipuzkoaldean, eta baita Nafarroan ere ez. Ñabardura batzuk aldatzen dira, baina orokorrean oso antzekoa da. Gero, lege horren praktika ja aldatzen da. Aldatzen da toki bakoitzaren ikuspegiaren baitan. Adibidez, iparraldean askoz ere gestioa herrikoiagoa edo da, administrazioa ez dago horren gainean, nahiz eta badagoen eta badauden behaien mekanismoak eta dituzte, baina, bueno, pixkat, askatasun gehiago dakate nahi duten bezala erretzeko eta baien lurraren kudeaketa egiteko. Nafarroan behar bada daude administrazioa eta tokiko abeltzainen artean denekin konparatuta harreman zuzenena dagoen ere modela esango nuke, legislatua dago baina alde berean, bai, konplexuago da eta aberatsagoa esango nuke. Eta Gipuzkoan orokorrean galdu da erretzearen tradizioa, orduan abeltzainak erretzea eta nahiko gauza anekdotikoa da. Lehen agian ohitura gehiago zuten? Bai, bai. Eta orduan, hemen Nafarroan, gainera duela gutxi bukatu da erreketa, baimendutako erreketak iteko tenorea, horrere ibili zara edo? Bai. Eukiu suertia privilegioa, ez dakit, hirugarren mailako erreketetan parte hartzeko. Azkenean, Nafarroko legediak antolatzen ditu erreketak 3 mailetan, orduan lehenengoan eta bigarren, azalduko beste modu batea. Soro baten kudeaketarako edo, beste zerbaitetarako, baina normalean soroen kudeaketarako izaten da. Erre nahi badu abeltzain batek, baimena eskatu behar du ez. Orduan sartzen da olako administrazioan prozesu bat, eta juten dira ikusten dute nolakoa den soroa, eta horren baita 3 maila banatzen dira. Eta lehenengo eta bigarren mailakoak izango lirateke, arrisku gutxien dutenak eta prebentzio neurri batzukin, talde bat antolatuz eta bar, abeltzainak baien kabuz erre dezaketen soro bat. 3. mailakoak dira, arrisku handia daola sute bihurtzeko edo borda bat erretzeko edo herrira iristeko zu baduena delakoa. Orduan hori beste protokolo batzuk jartzen dira martxan eta sartzen da talde bat daola antolatua, basozainakin, suhiltzaien barruan, forestalak ere badaude, eta EPRIFak, direla ministerioko kudeaketa hontan ibiltzen direnak, eta haien artean antolatzen dute erreketa eta haiek erretzen dute. Eta orduan, erreketea horietara juteko aukera izan dut, bertan landalan egiteko, haiek ezautzeko, ikusentzunezko formatuan nabil dokumental bat egiten, eta pixkat hori izan da azken hilabetetako nire lana hemen edo. Eta zer moduz ikusi duzu aurtengo kanpaina hau? Ez dakit, igual ez duzu konparatzeko bertze urtetakoekin, baino... Ongi esango nuke, ez garen ez sartzen horretan gehiagi ez, gehiago interesatzen zait hor gertatzen diren dinamikak, ze ikuspegi duten zuarekin, ze azkenean da poblazio bat, suhiltzaileak eta EPRIFak kontaktu zuzena dutena zuarekin, orduan asko interesatzen zait baien ikuspegia eta nola bizitzen duten harreman hori. Eta beraiekin hitz egiteko aukera izan duzu? Bai, alde batetik elkarrizketak egin dizkiet batzuri, eta landalanean bertan erreketa horietan beti daude beste elkarrizketa batzuk eramaten dizutela, galdera berriak itea zure buruai eta ikerketa beste bide batzutatik eta Eta suertatu zaizu, erreketa hauetan egon zarenean bertze galdera berririk edo bertze bide berririk lehenago bururatu ez zitzaizunik? Bai, batzuk igual simpleak dira, baina adibidez, non hasten den erreketa bat, eta noiz amaitzen den erreketa eta noiz hasten den zutea, ez dakat oso argi. Zein den punto hori, ez? Ba, igual kontroletik eskapatzen denean, ez? Bai, baina, karo, eske kontrola ere eta non dago? Hori da. Eta tokiaren arabera ere desberdina izango da, erabiltzen dute materiala, edo suarekin lan egiteko modu hori, ez? Bai, suhiltzailena edo EPRIFena. Materiala berdina, osea... Modua, igual. Bai, behaien teknikak edo dituzte, baina orokorrean da ahalik eta prebentiboena izaten saiatzea, eta aldi berean ahalik eta hoberen erretzen saiatzea. Bi tensioien artean
puntu harrapatzea. Izaten da goitik bera, ze bestela haizearekin beti gora izaten bada hor dago arrisko handina, holako gauza baituzte, hor interesgarriena da EPRIFekoen ikuspegia, ze asko dakite zuen inguruan, asko ibilia dira zuteak itzaltzen, eta zua erramienta bezala erabiltzen, eta orduan oso mapa politak egiten juzte, eta oso gidakite, hemen hasi ezakitzen, eta gidaritzapen lan oso majo egiten juzte. Orduan, erretzen hasi baino lehen, ongi markatua dute dena nondik nora den, ez? Eta zuk ere ikusteko aukera izan duzu. Bai, azkenean bidaltze dizkizute dokumentuak eta hola, eta ikustezu hartzen nahi dien erabaki horiek ez dela momentuan erabaki ezakete zerbait puntuala, zerbait aldatu delako, baina plan baten barruan dagoela. Bai, azkenean guk ikusten dugu sua, ez? Eta momentuan terrenoan dagoena, baino lehenagotik lan dexente egiten dela, ez? Bai, urte osoa egoten dira, eta gero hilabete gutxi batzutan erretzen da orduan. Urte osoan zehar, planifikatzen dute gutxi gora bera, gero egingo dutena. Ez? Eta hau, baimendutako erreketekin edo, baimena dutenekin, baino edo kontrola galdu denean edo baimenik gabe egiten diren zute horiekin ere lanean ari zara? Oraindik ez sartu, ze zailago da iristen poblazio horretara. Niri interesatzen zait, nire interesa ez da, nire zeak ez dira polizia lanak, niri berdin zait legezkoa den edo legetik kanpo dagoen. Problematika askoz anitzago bat aztertzen nahi naz, eta zentzu horretan interesatzen zait, eta ulertzen diet ere, batzutan zergatik igual egin dezaketen. Bai, ez, igual administrazioak trabak ere jarri ditzake batzutan, edo... Bai, trabak baino, burokraziak bere horretan, denei zama handi bat. Suposatzen du burokraziak, eta askotan errealitatea eskapatu egiten da, ez? Errealitate horretatik ere ulertzen dut. Oso beharrezkoa dela su txikiak egitea, su handien prebentziorako, eta ulertzea koevoluzioan etorri garrila suarekin, eta nahiz da guretzatu erain, igual ez zeuki zentzu gehiegi ulertzea su horiek, historikoki horreon badira, paisaia hortara ohitua daola, eta momentu batetik bestera, izan daitezkela 2 mende, baina kentzea ere arrisku oso handia dakarrela. Arriskutsua dela, ez? Bapatean aldaketa bat egitea. Bai. Eta urte asko guretzat bapatean dira, igual 200 urte bapatean. Bueno, naturantzat bada bapatean. Bueno, mi esker. Eskerrik asko. Bueno, hauxe izan da gaurko saioak eman duena, espero dugu zuen gustokoa izatea, eta hurrengora arte. Segi bizkor! Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.